kabia erakunde autonomoa, eta kabian dau, pertsona bat, kabiako zuzendari Arantxalekoena justu kudeaketan eta hizkuntza kudeaketan oso trebea, eta Arantxa egin du olako prototipo moduko bat, Euskaliten kuriosidadere piztu duena, nik eskatu nahi dut, Arantxalekoenari eta Galder Lasuene, Euskaliteko zuzendariari, etorri mesedez. Arantxak esplikatu diko digu, Galder bitartean ebali madik eseri edo, Arantxak esplikatu digu kabian zer egin duten, justu ze prototipo landu duten, eta Galderrek esplikatu digu ze nola diren begiratzen. Eskerrik asko. Kaixo, egunon. Kabian, bueno, hizkuntz berdintasunaren kudeaketaz hitz egiteko errudun nagusia da Mikel, ez? 2015ean eduki genuen bilera bat, beraiekin, pixkat, proiektu bat eta izteko, eta hitz egin zigun hizkuntza berdintasun kontzeptuaz, ez? Eta egia esan asko gustatu zitzaigun, eta ikusten genuen gaia lantzeko aukera edo beste era batera lantzeko aukera moduan. Beraz, kabian hizkuntz berdintasunaren kudeaketaz hitz egiten hasi ginen. Baina kudeaketaz hitz egiterakoan, hizkuntza berdintasunen kudeaketaz hitz egiterakoan, kudeaketaz hitz egin behar dugu. Kabian daukagu, onartuta daukagu plan estrategiko bat. Plan estrategiko hori lerratuta dago Gipuzkoako Foru Aldundiak daukan planarekin. Eta gu, Gizarte Politika Departamentuko organismo autonomo bat izan da, ba ere, lerratuta daude Gizarte Politikak duen plangintzarekin. Eta aldi berean, ba, Euskara planarekin, aldundikoarekin. Ordan, hori esan da, etxen alderantzi uste dela, hau? Bai, joa. Plana estrategikoa esan dizue, 2016-2019 daukagula, eta hor, gure plana, gure lanaren misioa da, ba, mendekotasun egoeran dauden, adineko pertsonei egoitzetan eta eguneko zentroetan zaintza eta arreta ematea. Hori da, kabiak daukan misioa. Eta misio hori egiteko, zaintza eta arreta hori emateko, eta kalitatezko arreta bat emateko, iruditzen zaigu, hizkuntza berdintasuna txertatu egon behar duela. Bai? Hori da pixkat, eskema moduan. Nola ikusten dugu, guk kabian eta aldundiak duen plangintzeekin adostutakoarekin larratuta, aurrera bide, kudeaketa eredua gure ganatu dugu. Erabaki du kabiak hori izango dela bere kudeaketa sistema. Eta kudeaketa sistema hori emaitzetara bideratua dago. Emaitza horiek lortzeko, urtean kudeaketa plan batzuk egingo ditugu, oraingoan 2017 daukagu, hori erren jarraipena egiteko, Midenet tresna erabiliko dugu, hori ere aldundiak erabili duen tresna bada, eta baki duena hori erabiltzeko, eta gu ere kabian hori erabiliko dugu. Eta aurrekontu badaukagu, emaitza horiek eta lortzeko. Horan, hizkuntz kudeaketaren ikuspegitik, helburua zein izan behar du. Gure zentro guztietan, hori da gure helburua, zentro guztietan zerbitzu hizkuntza euskara izatea. Zentro guztietan, diot, gure egoitza eta eguneko zentroetan, eta kabiak dituen zerbitzu zentraletan. Zerbitzu zentralak dira, egoitzak daude alde batetik, eta zerbitzu zentraletan egiten da langileen kudeak eta aurrekontuaren jarraipena, eta irizpen definitzea, plangintza, eta barrez. Orduan, alde batetik, zerbitzu hizkuntza izan behar du, gure zentro guztietan, hori da helburua, ez du esan nahi orain horrela gaudenik, inondik ere, baina hori izan behar du gure helburua. Eta lan hizkuntza gutxienez gure zerbitzu zentraletan. Eta horrela, momentu honetan, horrela da. Gu lan egiten dugu euskeraz. Beste kontu bada, denborarekin, best gainontzeko egoitzetan eta zentroetan ere, pixkanaka, helburua izan daitekela, iristea ere horre ere lan hizkuntza euskera izatea. Momentuz, ez, gutxienez helburua da, guztietan, eguneko egunean, zerbitzua euskeraz ematea. Eta nola definitzen dugu zer da guretzako euskeraz ematea zerbitzu hizkuntza izatea eta lan hizkuntza ere euskara izatea? Horretarako daukaguna definizio hori emateko da bikain. Bikain eta zehazki bikain berria. Bikain berri honetan definitzen du edo bereizten du alde batetik lan hizkuntza eta bestetik zerbitzu hizkuntza. Eta esaten du zehazki bakoitzean ze osagai ze elementu sartzen diren. Hori hartu dugu oinarri bezala. Eta oinarri bezala hori hartuta, egin deguna da, kabiako hizkuntz berdintasunak kudeatzeko jarraibidea. Hau da, lan egiteko euskeraz eta zerbitzu hori emateko euskeraz, hizkuntz berdintasunen ikuspegi hori txertatuta, nola egin behar dugun. Eta horretarako jarraibide hori onartu da, gaina onartu berria da, astelenean ebazpen bidez onartu zuen Gizarte Politikako Diputatuak, dela gure organismo autonomoko lehendakariak. Eta, bueno, egun hauetako batetan, hori prestatzen ari gara horren berri emateko.
Eta hori da, izango da gure helburua lortzeko, badauzkagun irizpideak. Irizpide edo jarraibide horiek ez daude itxita. De hecho, egin genuenean bilera hori izteko, baina aldatzen hasi ginen. Beraz, aurreikusita dago bi urtean behin hori aldatzen joatea. Eta oso garrantzitsua izango da, azkenik, ba hori ebaluatzea, ez? Jakitea benetan, emaitza horiek lortzen ari geran, jakitea benetan, gure zentroetan, zerbitzua benetan euskaraz ematen ari geran, edo benetan euskaraz lan egiten ari geran. Eta horretarako, ba lan egingo dugu, ba, hizkuntz berdintasuneko zuzendaritzako lankideekin, eta alba Eusko Jaurlaritza eta Euskal Editekin jarraitzea lanean, ba, primeran izango litzateke. Bueno, nire aldetik, hori... Bueno, kabia eredugarria da, zentzunetan. Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeak eta aurreratuaren aldeko apustuaren oso argia da aurrera biderekin, eta hemen agertzen da. Euskararen kudeaketa estrategiatik abiatzen da. Helburu nagusia oso argia eta helburu argi hoiekin pertsonak kontutan hartuta inplikatuz, prestatuz, helburu hoiek komunikatuz, gizarte eragileekin, aliatuekin, udalekin, hornitzaileak zuen erakundetan, zuen erakundean, beste erakunde askotan ere, aliatuak pisu handia, hornitzaileak aliatuak pisu handia dute, zerbitzua batzutan ematen dute gure ordez, erakundearen ordez, eta hornitzaileak gure helburu nagusi horretan inplikatzeak garrantzi handia dauka, horiek komunikatzea, horiek betetzen direla zure helburuak, zure estrategiak, kasunetan zure jarraibideak betetzen dituztela oso garrantzitsua da. Eta beti ere, herritarari begira, zueko zondo zan duzue zerbitzua, euskaraz ematea, zerbitzu hartzaileentzat, familiarentzat, hori oso garrantzitsua da. Baina beti ere, goitik hasita, hori horrela baldin bada, argia baldin bada, hori egingo da. Emaitzak izango dituzue laster. Kudeaketa aurreratua, izango da aurreratua, integratua baldin bada. Askotan ikusten ditugu kudeaketa sistema desberdinak. Prebentziorako, kalitaterako, ingurumenerako, genero berdintasunerako, sistema, plan, adierazle, desberdinak. Erakundeetan kudeaketa sistema bakarraz baldin bada, besteak izango dira bigarren mailakoak, hirugarren mailakoak. Guk erakundeetan gauzak egiteko modu badaukagu. Helburu nagusiak ditugu, jarraibidea ditugu egiteko moduak. Hoiek integratuta baldin badaude, ez dira ondo ingo. Vale, horregatik kudeaketa aurreratua izango da, integratua den heinean. Eta hori zuenean horrela lortzen da. Vale, kudeaketa sistema bakarra, estrategiekin, helburu nagusiekin, eta hori egingo da. Vale, hori guretzako oso garrantzitsua da. Beti ere, emaitzei begira, herritarari begira, pertsonekin, gainerako interes taldeekin. Askotan gertatzen zitzaigun lehen ere kalitate arduradunarekin. Orain euskara arduradunarekin ere gertatzen zaiguna. Nor da erakunde batean euskara arduraduna? Beti egongo da dinamizatzaile bat. Eta hori benetan lan garrantzitsua egiten du. Baina gauza guztiekin bezala denok gara erakundeetan bai euskara arduradun, bai arreta herritarari behar bezala emateko arduradun denok gara. Denok gara kalitate arduradun, prebentzio arduradun, denok izan behar dugu ardura hori gure erakundeetan. Bestela, hor, taldeak, arlo desberdinak agertzen dira, eta badirudi ardurak ere banatu egiten direla. Ez, ardura guztiona izan behar du, eta hori oso garrantzitsua da. Nik uste dute zuenean, zuek erreferentea zarete, gainerako erakundeetan ere, uste dut hori ere ikusiko dutela, kudeaketa sistema integratu batean, gauzak egingo dira. Eta emaitza horiek lortuko dira. Eta etorriko dira. Benetan, erakundeak sinesten duelako eta egitengo direlako. Vale, zentzu horretan, ba, zorionak. Vale. Eskerrik asko.